dagokidan tokitik kantatu behar. Azkeneko hilabetetan, azkeneko urteetan, ordizin hainbat ekitaldi izan die, gizarte esparru desberdinei lotutako, eta esan behar da, danak, ni uste, daukaten importantzia bat neurtu behar diela eta herriarentzat, baiarentzat importanteak izan diela. Azkeneko 2 urteotan, fisikako Nobel saridunak izan ditugu, kirol mailan hainbat lorpen izan dira, kulturan ere badia, sortutakoak eta emandakoak, baina egia da, gehienetan, bertakotzen gaituna eta errotzen gaituna asko egiten dugula. Zaila izaten dela, lehen Josearrak aipatu dituen kulturgintza, hizkuntza, herrigintza, horri danari begiratzea, erreparo egitea eta herriari zenbat ematen dion jakitea eta neurtzea eta errekonozitzea kontu zaila izaten da. Egia da, ohore bat da, niri ala tokatu zaidalako, ohore bat da, ordezkatzen dudan erakundearen izenen gaur hemen egotea iruditzen zaidalako, lehen aipatu dituan ekitaldi horietan bezala, gaurkoa ere, herri honen, baiara honen, herrialde honen liburuetan hitz larriz idatzita geldituko dela. Eskerrik honena Imanol, 60 urtetan inguruan lanagatik, egindako ekarpenagatik, gure herriaren izaera eta nortasuna aldarrikatzeko eman dizkigunagatik, eta esker hona baita ere mendik aurrera egingo deanagatik, bazeki hau agian plazatik plazakoa azteko gogoa dukak, edo ian nekeak horretaren amate, baina bazeki hau hortan segituko duela. Zorionak. Eta hasierako enbidia bai, baina herriotako alkatea maizegi aritzen da bersotan, eta gaur lan hori igorri utzi dio. Berak bere aula egin behar zuen eta bersoarena igorrontzat utzi du hori bai. Elma xamarra da eta esan dio bakarrean kontatzeko kontatu behar dira. Aizu Imanol, gogoan daukat, umetako ibilera, Xenpelarrera, Lizardirata, ondoren eskolartera, gehienetara joaten zinen, Arantxarekin batera, gure sorbalda ferekatuaz, animoak ematera. Baina ondoren ez gera igo, batera holtza gainera, hortako iritsi behar izan dut, alkatea izatera. Ta horregatik ez dut galduko, eman didaten aukera, eskerrik asko guztiagatik, eredugarria zera. Agurrekin hasteko aurreratu mikrofonora Txomin Garmendia. Mundu honetan izate danak, badaukate beren txanda, beti zutika nahi dugu baina, sarri gera deetzan da. Gure Imanol bersolaritzan, zubi egilea izan da, gaur zubi hori alargun dago, Jose Agirre izan da. Etorri Patxi Etxeberria.
hain dituztona larriak, haundi bailituk erez izatez ere buruko neurriak. Aseak dituk Euskal Herriko berso zale egarriak, herria egiz maitatu dek eta maite hau herriak, eta maite hau. Eta etorri Jon Lopategi. Sentimenduen ardatz harturik, herritar bertsolanitza, zein miresgarri zeran imano, kontura jausten gabiltza. Sendita herri lanetan bertso, urtetan lehendakaritza, arroiatzeko moduko bada, zutara mazun bizitza. Trebea zera bertsotan eta trebea kontu kontadi, zeure euskera xamurrenean entzuleak jarri zadi. Diktaduraren garaian ere ez zinen sentitzen nagi, zeure aberri maitasunean eusten zenion goiari. Treben artean ardaz trebea, izketan eta bertsotan, sentimenduen aberastasun handiarekin askotan. Gaurtik gerora begiratzean, zeure agur xamurrontan, erreferente izango zera, sekulodun sekulotan. Hauxe izan dela guztia, zuen gustoko izan delakoan, Imanol zuria da txanda. Gaur, eskerrik asko, zuk esan zenuten modura, emandako apur horregatik. Zurea da plaza, zurea hitza. Eta zure esker guztioi, urte ondo bukatu, eta hobeto hasi. Dena bertute dena ohore, nik ez aldete zer txarrik, utsa gaur hemen ez balegoke, argiago den izarrik, bihotz
esker honeko natzaio, gure barruko nik abroi asko gustatu baizaio. Bihotzaren dunduna eta hau buruaren dandana, astu ezin zaidan galderarekin, nolatan egi hau dana. Baina bastoia hau bakarrik ez, behar nun kristona